Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zatsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaintzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, gure aita, zuk agindu zenien bihotz garbiei zure arpegia ikosiko zutela. Iguzu zure grazia eta zure indarra, San Pelaio martiriaren ereduari jarraituz, zure maitasuna munduko tentazio guztien gainetik jar dezagun, eta gure bihotza garbi eta pekaturik gabe izan dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen bigarren liburutik. Sedekiasen erregealdiko 9. urtean, 10. hilaren 10ean, Nabukodonosor Babiloniako erregea Jerusalenen kontra etorri zen bere ejerzito guztiarekin, eta inguratu egin zuen, inguru guztian esia eraikiz. Sedekias erregearen 10. urtera arte egon zen inguratuta Jerusalen. Gosetea nagusitu zen hirian, eta herriak ez zeukan zer janik. 4. hilaren 9ean, hirikoek zuloa ireki zuten harresian, eta gabez iges egin zuten gudari guztiek erregearen lorategi ondoan zegoen harresi bien arteko atetik. Babiloniarrek inguraturik zeuden arren, erregeak Araba aldera egin zuen ihes. Babiloniar ejerzitoak ordea erregearen ondotik joan eta Jerikoko lautadan harrapatu zuen. Berarekin ziren gudari guztiak sakabanatu zirela. Errege harrapatu ondoren, Riblara eraman zuten, Babiloniako erregearengana, eta honek epaitu egin zuen. Sedekiasen semeei sabela ebakizieten aitaren aurrean, eta berari begiak atera zizkioten, eta katez loturik Babiloniara eraman zuten. Babiloniako Nabukodonosorren erregealdiko 19. urtean, 5. hilaren 7ean, Nabuzardan, Babiloniako erregearen guardiburu eta ministroa Jerusalenen sartu zen eta sua eman zion jaunaren etxeari, errege jauregiari eta hiriko etxe guztiei. Guardiburuarekin batera etorritako Babiloniar ejerzitoak Jerusalengo harresiak bota zituen. Nabuzardan guardiburuak erbestera eraman zituen hirian gelditutako jende ondarrak, baita Babiloniako erregearen alde jarri zirenak eta gainerako herritarrak ere. Herriko jende apala baino ez zuen utzi, mastizai eta nekazari bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus menditik jaitsi zen, eta jende askok jarraitu zion. Leproso bat gerturatu zitzaion, eta aurrean auspezurik esan zion, jauna, nahi baduzu, garbi nazakezu. Jesusek eskua luzatu eta ikutu egin zuen esanez,
nahi dut, garbi geldi zaitez. Eta bat-batean, garbitu zitzaion legenarra. Jesusek agindu zion, kontuz gero, ez esan ezer inori, baina zoaz, agertu apaizengana, eta eskaini Moisesek agindutako oparia, ezaugarri izan dezaten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusen bizitza, entzuten dugunean, beste aldiz, mirariak tokatzen dira. Eta gaurkoan, hoietako bat izan dugu. Eta mirari guztietan bezala, esan genezake, hasiera edo lehenengo pausoa sortzen da maitasunetik. Eta oso bereziki konpasiotik. Konpasioa izango litzateke maitasunaren ezaugarri bat. Eta konpasioak dakarrena edo sentiarazten duena da beste norbait sufritzen ari dela ikustean, beste norbait gaizki dagoela ikustean, norberak ere sufrimendu hortatik hartzea, sentitzea, berak ere mina sentitzea bestea horrela dagoelako. Alde batetik, konpartituz bezala, eta gauzak konpartitzen direnean ere, esan genezake arindu egiten direla. Guk ezingo dugu, akaso, Jesusek bezala gaixorik sendatu, baino bai erakutsi dezaiekegula gure gertutasuna. Ez da, triste jarri behar geranik haiekin, eta are gutxiago ez baitue holakorik behar normalean, baino bai haiek sufritzen ikusita inalak egin behar ditugula gure maitasuna, gure gertutasuna, haiek nolabait alaitzeko edo bere min hori behintzat arintzeko inalak itea hori bai posible degula. Eta Jesusek hori zeukan beti. Eta gaurkoan ikusi dugu leproso bat gerturatu zitzaiola. Eta garai hartan, esan genezake, kolektibo marginatuenetako bat, baztertuenetako bat izango zen, dudik gabe leprosoak, baztertuena ez bazan. Alde batetik, beren gaitza senda ezina eta oso gauza desagradablea. Haragia puskeka erortzen, pixkeka hiltzen, eta hori gutxi baritz, hori nahiko desgrazia baita, hori gutxi baritz, gaineko guztiek bizkarra ematen zieten eta erabat baztertu. Jendeak ikerarrizko bildurra zeukan, lepra kutsatuko ote zen, eta erabat bizi behar zuen, erabat apartatuta, bakarrik. Bere gaitza ere zeukaten beste pertsonekin akaso, baino edozein kasutan ezin gerturatu jendearen gana. Eta lako zintzarri bat eraman behar izaten zuten eta gerturatzen zirelarik jendeak alde egiten zuen. Eta batzutan okarrago, akaso harrika egiten zieten, usatu, oihuka hasi, eta horrek denak keharrizko sufrimendua sorrarazten zien pertsona guztiaiei. Eta Jesusek holakorik ez zuen egiten. Jesusek leprosoren bat ikusten zuelarik gelditu egiten zenarekin. Hitzegin egiten zuen arekin. Begietara begira. Seguru asko, nik dudik ez dakatontaz, irripar egiten zion pertsona horri. Eta harrera horrek esan genezake halako efektu ikaragarria izango zuela pertsona haiengan. Ohituta zeuden, danak edo korrika alde egitea, edo oihuka hastea, edo harrika hastea, edo makiladak ematen hastea, eta Jesusen aurkitzen zuten adiskide bat. Ulertzen zituena, maitatzen zituena, haiekin hitz egiteko prest zegoena. Eta hori pentsatu behar dugu, haientzako gauza ikaragarria zena. Eta hori gutxi balitz, Jesusek gainera bere konpasioaz aparte, bere ahalmena, bere boterea erakusten zien sendatuz. Eta beren gaitz hori sendatzea, beren lepra hortatik, legenar hortatik garbitzea, haientzako pentsatu behar dugu ze gauza izugarria izango zen, ze nolako aldaketa. Mundu hontan tokatu daiteken loteriarik, edo euki daiteken ez dakit mundu hontako suerterik handiena gutxi da horrekin konparatuta. Horregatik pentsatu behar dugu nola Jesusek
esan zion, eta beste kasutan, badakigu Jesusek ere esan ziela, ez esan inori, baino, seitun joaten ziren esatera. Eta honei esan zion bakarra, apaizen gana joan, eta eskaini Moisesek agindutako oparia. Segur asko, apaitzak harrituta geldituko ziren, gehienak, Jesus gorrotatzen baitzuten, amorrazita ikusita, zen olako gauzak egiten zituen poztu beharrean, pertsona horrek halako egoera utzi eta berriz ere osasuntsu eta pozik zegoelako, poztu beharrean horregatik haserre Jesusek sendatu egin zuelako. Eta gaurkoan ez da gertzen, baina beste askotan Jesusek larun batez egiten zituen mirariak. Eta horrekin ere okarrago jartzen ziren bere etsai amorratu guztiaiek. Eta gaurkoan badegu santu bat, Elizak ospatzen du San Pelaio, hain zuzen ere martiria izan duzan. Eta eskatzen diogu San Pelaiori bere laguntza, berak fedea eta bere kasuan ere kastidadea estimatu zituen bezala guk ere bihotzean eduki ditzagula beti. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki munduan sufritzen ari diren guztien alde. Edozein arrazoiengatik ere sufritzen ari direnei jangoikoak bere indarra, jangoikoak bere grazia eta eman dezaiela. Eta lagun urkoarengan ere gertutasuna, maitasuna, konpasioa, laguntza aurki dezatela. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, adiskidetze eta gorespen opari hau, eta egizu bere ahalmenez garbituta gure maitasuna zuretzako eskaintza garbi izan dadila. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusia egartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada. Ogi tardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena.
Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askoretzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errugizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiren aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zure adezu erregetza, zure akospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa dan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Zure semearen gorputz eta odolez berriturik, arren zure ontasunetik eskatzen dizugu jauna, Eukaristia bakoitzean ospatzen degunak, guri beti salbazio bidean aurrera arazi gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak, eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren
jaun da jabea. Ez dago zerura beste biderik, Jesusen bihotza bezelakorik. Izan zaitez beti Jesus maitea, gure bihotzaren jaun da jabea.